Naiz irratian, bigarren Kaskon klabizeroa hori ezabazpate? Naiz irratian, bigarren kafea. Hemen nahi dut zuten. Justo polinek. Bagoaz, Egunon Euskal Herria, hemen Durangoko azokatik, bigarren kafea bagoaz gaurko saioa abiatzera minutu batzuk beranduago, baina zuekin egoteko prest. Ongi etorri! Egunon eta ongi etorri esandakoa landako gunean gara gure balkoi honetan gozo zuekin urrengo 2 orduetan aritzeko, baina ordu erdi barru zabalduko ditu ateak berriz Durangoko azokak eta gaur jende asko etorriko dela aurreikusten dugu denok. Atzo bere jende mordoska ibili zen, ikasle eguna izanik, gazteak izan ziren nagusi lehen egunean, argazki eta autografoak eskatuz handik eta hemendik. Momentu batzuetan, ateak itxi behar izateraino bete zuten landako edukiera bere mugara iritsi. Ea gaur zer gertatzen den guk dena kontatuko dizuegu. Horretarako baitaude hemen. Ongi etorri 59. Durangoko azokaren bigarren eguna. Eta volumen. Indartsu dator eguna, euskarazko kulturgintzaren transmisioa hedabideetan proposamen bat izango da lehen ekitaldia. Kultur sorkuntzaren transmisio taldeak aurrera begirako proposamen bat aurkeztuko digu, euskarazko kulturgintzak Euskal Herriko hedabideetan orain arte baino leku gehiago izan dezake. Eta estreinaldi bat, urrengo euskaraldia 2025ko maiatzaren 15-tik 25-era izango da. Eta gaur antolatzaileek 4. edizionetako abestia aurkeztuko dute. Dagoeneko aurkeztu zizkiguten Euskaraldiko edizio berriko enbaxadoreak 4. edizioaren leloarekin bat eginez. Elkar mugituz egingo dugu. 11 osatzen duten lagunek erabileran aurrera pausoak ematera eta hizkuntza portaerak aldatzera animatuko dituzte herritarrak. Eta nortzuk dira? Askotarikoak. Lutxu Egia idazlea edo Albina Estardaz travestia besteak beste. Unek esateziak oiuri oso bajo itzela eta Gaude atzo bezala. Fondo asko entzuten dela. Justu juntzaia kablea. Azkar pasa dira ordu
Begira, Albinak gaur arratsaldeko 6etan orkestuko du Izar diskoa Plateruenan. Bai, Ainke talde Durangarrak emango dio hasiera gaurko eguneko egitarauari, kontzertu programazioari dagokienean 11etan, eta beste 9 kontzertu egongo dira egunean zehar. Tartean, Maskak talde hau 2021ean Kakolak izenarekin hasi zen musika proiektua da. Itsasuko eta Bidarraiko lagun talde batek osatua. Edo adibidez Kainakai, gau pasalana orkestera dator, eta bere erakusmaia bezalako bada kontzertua ziur berezia izango dela. 7 eta 10ean izango da, esandako kontzertu hau. Hemen Kainakai Albinarekin eta hemen Kainakai gau pasan. Ahotzek nekatu naute zut gehiago jasaten Ilun honetan diztiratzen nago Harima beteta ez da naur bilago Gau pasa aipatu duzu Goiuri, eta gaur hori egingo duten asko etorriko dira. Gaur da Gazte Eguna Durangon, eta horrek parranda esan nahi du. Gaur jaieguna dela aprobetxatuz asko izango dira, Durangora etorriko direnak, azokaz gozatu eta ondo pasatzera bai ondo egian. Jaieguna tamalez ordea, Jaiegun hau ez baita oso gurea. Gaurko egunez, 1978ko abenduran 6ean, Hego Euskal Herriak ezetz esan zion Espainiako Konstituzioari. Erroldari eta abstentzioari erreparatuta, Hego Euskal Herriko herritarretatik, 14,45 baino ez zioten oniritzia eman Espainiako Konstituzioari, hau da, 3/1. Bueno, oin joko atzera porruzaldea buelta bikoa. Nik nahiago beste efemeride bat aipatzea. 1980ko abenduaren 6ean Euskaldunon egunkariaren lehen zenbakia argitaratu zuten. Euskara hutseko egunkari nazional bakarra zen, 2003an Olmo epaileak itxiera agindu zuen arte. Milaka euskaltzalek dirua jarrita akzioak eskuratuz bildu zuten proiektua abiatzeko dirua. Eusko Jaurlaritza aldi berean euskarazko beste egunkari publiko bat sortzen saiatu zen, egunkariaren proiektua ahuldu asmoz. Baina denok dakigun bezala, handik 13 urtera, Espainiako Guardia Zibilak bidegabeki itxi zuen. Etaren tresna izatea leporatuta, eta egunkarian zuzendaritzako kide edo arduradun ziren 10 lagun atxilotarazi zituzten. Inork ez zidan esan, Euskaldun izatia zein nekezadan, Obenuela hautatzia, munduko hiritar izatia. Kantu leunak nahi dituzke jarri, eguzkia Eta badakizue lehenengo aleark zer kontatzen zuen? Entzun ondo, gaur irekiko ditu ateak Durangoko 25. azokak Henriet Aire idazleak egingo du harrera itzaldia. Nio, pasa dira urteak 25. azoka hartan 154 estan egon ziren, eta ekitaldia aipagarriena Xabier Lete eta Antxon Balberdek eskaini zuten kontzertua izan zen, baina baita ere, Araba eta Bizkaiko bertso txapelketaren final aurrekoa. Begira nola aldatu diren kontuak. Garai hartan, eguerdian itxi egiten zituzten azokako ateak. Orain, etengabe egoten dira zabalik iluntzeko 8 arte, eta urte hartan, Elkar argitaletxeak eta Izeta disketxeak izan zituzten estan gehien. Esan zigun eta guk ulertu ez, Egoaletik gatozela eta Frantsesez ez errez, Bere esku muturra ikutuz berriro Kelagatil Bostak
elkar ezaguna egingo zaizue, baina izetagian ez duzue guztiek ezagutuko 1975 urtean sortu zuten euskal kulturarekin lotutako 5 lagunek, hainbat talde eta bakarlariren diskoak ekoitzi zituzten tartean, Akelarre, Anjedualde, Imanol, Gontzal Mendibil, Jokin eta Josu, Koska. Lazkaon apailatutako estudio ibiltari batean grabatu ziren izetako lehen diskoak, ariketa 1980an egoki hornitutako estudio bat zabaldu zuten arte, Donostiako Amara Zaharra auzan. Angel González Katarain, Kaki Arkarazo eta Mikel Usabia gaurkola soinu teknikariak hasi ziren lanean estudio hartan. Estilo jakin batera mugatu gabe, kantagintzaren ia esparru guztiak hartu zituen izetak 80ko eta 80ko hamarkadetan. Plaza taldeena, Akelarre, Egan, Joselo Anaiak, Minxoriak, Drindotx, bakarlariena, folk taldeena, Eltzegor eta Txambela, rokarena ere bai, Emeak Bizkarrezurra, Lau Bei, Txakun, aurrentzako musikarena, 1983an Amasako Etxezarreta baserrira aldatu zuten grabazio estudioa. Eta bertan da, gaur egun ere, izeta diskoetxea dagoeneko desagertu bada ere. Baina gauza gehienak ez dira aldatu 25. azokatik 59. Liburuak eta diskoak dira protagonistak oraindik ere, eta euskal kulturaren plaza erraldoia izaten jarraitzen du Durangoko azokak. Eta horregatik izango ditugu gurean kulturaren munduko protagonistak. Tartean atzo kontzertu eskaini zuen Eider Saez, bera ere Lazkaotarra, izeta disketxeko lehenengo estudioa bezala. Jokin Pinatxori ere luzatu diogu balkoi honetara etortzeko gonbita. Janus Lester Lore izeneko lana besapean hartuta etorri da Durangora eta atzo behintzat ale desente saldu zituzten. Mikel Pagadi ere gurean izango da bere lehen liburu orkestera dator bisita. Ez nekien nik nasari buruzko hainbeste jakiduria zueni Pagadik, Eta azoka zenbakietan aztertzen dugu, eta zenbaki horietan garaile Iker Lauroba Alonso. Gutxienez, 7 lanetan ageri da bere izena azokako nobedadeetan. Ea ze kontatzen digun. Eta horrez gain, oraindik improvisatuta gurera hurbilduko zaizkigun lagun mordoa Durangoko azokan martxan jartze harta bigarren egun honetan, eta gu prest abenduak 6 ditu, eta ostirala da ongietorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon! Aita zuei ere! Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, Goiuri, egunon! Egunon! Eraizketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 800 eta 76 du. Durangoko azokak hemen zuzenean, abenduaren 6, goizak 10 eta 21 minutu, gu 3, Gorka Santesteban eta Kulturzasten eskutik kafea ekarri digute. Ja, 4 gara, pegatinak ere baditu hemen Kulturzasten eskutik. Eta hemen txelkar lanean edabide eta lagune ezberdinak ere, Durango kazokon izentzu ematen. Ongetorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Egunon guztioi izan dagoa, Durangoko azokan garela eta segituan gure lehen protagonistak ere gurekin izango ditugu, baina guk egunero bezala maite duten tartearekin egingo dizuegu behar bezalako harrera. Zahar berritutako leio batetik jarri zara begira,
Hortzadarrik ez da inun ageri, baina zenbat kolore. Aitor Huergoren lorea beti lore kantu honekin, ganbarako doinuak lanetik abiatuko dugu gaurkoa, badakizuek gurean elkarrizketa akustikoan izan genuela, baina Durango Gaztokan ere badago diskoak saltzen, eta haren kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa, Julen, zure maite dutarekin ere bai? Pare bat kontutxo aipatuko ditut, gaurko maite dutean, alde batetik atzo ere aipatu nuen, eta hasi dira, Durangoko momentik horiek gertatzen, eta horietako bat izaten da, urte osoan ikusten ez duzun jendea, fisikoki ikusten ez duzun jendearekin topatzen zarela, eta atzo horietako hiruzpalaurekin egon nintzen, eta esanien, hurrengo urtean berriz ere hemen ikusiko dugu elkar, ze urtean zeharreztugu modurik egiten elkarrekin egoteko, eta maite dut hori, eta beste aldetik, iaz, ahotsenea antolatzen zuen lantaldeak, azken egunean egin zuen, horrelako ekitalditxo bat, aitortza bat egin zitzaion lantalde horri nolabait ere, erreleboren bapaote zetorren, eta beraiek ere jada utziko ote zuten antolakuntzaren zama hori, eta zer da, eta atzo ahotsenera joan, eta hantxe, Miren Arbaiza topatu nuen, eta esan baina zuek ez altzineten ustekoak, eta baina badakizu, erreleborik ez, eta... Ados, orduan nien nengoen astuta. Nik atzo Miren Arbaiza ikusi nuenean, pentsatu nuen, orduan joan den urtean, enuen ondo ulertu. Ez, ondo ulertu nuen orduan Julen. Ondo ulertu nuen, bai, ondo ulertu nuen. Oraindik adinean aurrera goaz, baina oraindik dementzia nabarmenik etzaigu sartu. Eta kontua hori da, esan nion, zeltzen duten utzi behar, edo zeltzen duten erreleborik, eta berak esan zidan, horrela, sorbaldak jaso eta esan zidan, utzi nahi genuen, erreleboa nahi genuen, baina erreleborik ez da etorri, eta orduan jarraitu egin behar, eta hemendik miresmen osoa berriz ere, erreleboa etorri bitartean, ahotseneari eusten jarraitzen duen lantalde horri, ze sekulako lana egiten dute, eta errelebo hori datorren urterako edo etortzen den, ze gustora egiten duten lana da, baina notatzen zaie jada neke puntu bat ere badutela. Nik bi maite dut otkat gaur, bata bizi-bizi botako dut, eta da, atzo jakin nuenean, arratsaleko segitan jo genuen, ahotsenean, postal koleksionistekin, eta sarrerako entrevista labur hori Miren Arbaizak egingo zidala. Elkartu apatu genuen Euskadi Irratiaren setean, han entrevista nuen, berak ere bai, eta hola keinuz egin zidan, gero mikroan nik, eta ara! Eta hori, nik ere pentsatu nuen orduan, ez dut ulertu, lehen urtean agurrau nola gertatu ote den, baina bai, ulertu nuen, eta antzadanez, akaso Julen hori da kontu ez, jarraitzera nolabait ez da egite predestinatuta daudela edo? Hori da, hauek erortzen ez dut utziko hotxenari hori garbi dago. Hauek urteak beste 25 urte pasabar baituzte, hortxe iraungo dute, baina esaten zidanez, gustatuko litzaiekela jende berria sartzea eta trantsizio bat egin behar bada, egin beharko da. Hor ere, batzuk ateratzeko bide horretan, beste batzuk ikasi beharko dute, eta elkarlan hori egin beharko da, baina horixe, lehen esan dudan, nire aldetik bintzat, miresmen osoa, berriz ere horri eusten diotelako. Goiuri ez eizarandia, zure maite dut behar dugu. Bai, begira, nik maite dut Durangoko azokak konbertsazioak sortzeko duen ematen dizun gaitasuna. Behintzat atzo lagun talde batekin elkartu nintzen, eta talde horretara etorri zen, lagun horietako baten aita. 75 urteko gizona. Nik lehenengo aldia zen gizon hau ikusten nuela, ez nuen ezagutzen, ez nekien ezer bere bizitaren inguruan zen, ezagun baten aita. Baina momentu batean bakarrik geratu ginen, eta nik pentsatu nuen, eta zertaz hitz egin behar dut, nik gizon honekin, 75 urteko gizon honekin, ez dut ezagutzen, zertaz hitz egingo dugu, eta geratu ginen hain justu Ibon Martinen estanaren parean. Eta nik esan nuen, begira, nik irakurri ditut liburu hauek, eta esan zidan 75 urteko gizonak. Nik denak irakurri ditut kasi buruztak izkila enteratu nahi zurtarrien ateakula liburu berri eta tal, eta ja han azokak ateak itxi balitu, eta beste 5 orduz hemen geratuko banintzenik gizonarrekin konbertsazioa dukiko nuke. Eta hori gertatzen da Durangoko azoka delako, eta Durangoko azokak horrelako aukerak ematen dizkizulako.
nire maite duta rematatzeko, eta gero maite dut eskatuko diogu gure lehen gonbidatuari. Aurkeztu aurretik, streamingez jarraitzen duzuenok ikusi duzue, baina bestela hotxe interpretatu beharko duzue, edo antzeman beharko duzue. Maite dut atzo kontzertua izan genuen, esan da bezala, Postal Kolekzionistekin, da gero bukatu genuen estanda eta gero Palentinon tragotxo bat hartzen, ohikoa den bezala, eta antxe zegoen gure taldeko Postal Kolekzionistetako gitarrista, Ander Zubillaga, gainera bere bakarkako lana ere ezagutuko duen zuleak, hemen Durangoko azokan dauka salgai egunotan, eta bere alaba zarrena, Mare, gure, Tolosako laborategian, bigarren kafearen laborategian, ordu asko igaro dituen Marek, ez da egit, nerekin nahi zuen, eta besotan, eta Mare ja handituta dabil, eta beso bat janekatu, bestia nekatu, eta hortxe. Torako batean, hangi joan gundela esan nun, joango naiz agurtzera beste lagun batzuk, eta antziren bideaneko Lur, Aritz, antxe zeuden, Izaki Gardenakeko Jon eta Libe, antxe zegoen Ereingo Beltxa, eta izketan ari ginela, Beltxa ari zen, Mareri hola jolastu nahian, da Marek ez zion kasu handirik egiten, esan zion, badakizu zer, bihar edo etzi edo unotan, Juan Osabarekin Ereingo estandera, eta nik liburu bat oparituko dizut. Eta
Gara, landako gunetik prestuekin, orainik ere hurrengo orduan goxo eta gustora aritzeko, Jan Ulestar agurtu dugu, eta uste dut Julengo Juri baiezta dezakegula, Durangoko azokak gaur, beste itxura bat duela, atzo aurren gaztetxoen eguna zen, ikastetxeen eguna, eta gaur, izango dira gaztetxo eta aurrak, baina bereziki helduak ditugu gurekin protagonista. Bai, hemen goitik burusoil dexente ikusten dira, Gaur ja ez da ikasleen eguna, ez ikusten ditut nik hemen, bai. Burusoilak eta bixerak ere ikusten dira, horrazpian ere, badakigu zer dago. Bai. Bueno, baina burusoil edo ez burusoil, azoka lepo dago, ez da? Lepo, bai, gainezka dago, eta tira, seinale hona da, izo. Barrurako giro ere badago, kanpon euria ari du, eta denak hementxe pila eginda, baina bai, jendetza dago. Bai, baina ondo, hori gauza hona da, Gauza erra do, hori behar dugu. Bere umorea gustatu izan zaiguno irrikaz eta intriga puntu batekin. Jaso dugu bisita liburua. Umoretik izango zuela, espero genuen. Espero ez genuen agian, ondokoa zen. Kontakizuna, Ano eta Herriko baserri baten alboko soroan lur hartu duen objektu egalari ezezagun baten bueltan ontzea. Hori ardaz modura hartuta, munduko bazter askotakoak jarri ditu euskaldunoi begira Mikel Pagadizabalek bere lehen liburuan. Nasakoak ere bai. Euskaldunoi buruz ari da, bai modu esplizituan eta baita lerro artean irakurrita somatzen diren umore ukitu egin ere. Ukitu horiek algara bat baino gehiago terako diote ondobidean irakurleari. Dena esaten hasi da, izena bizena jarri ere bai, pertsona bati baino gehiago hori ere akaso. Eta gaurkoan hementxe, gonbidatu dugu Mikel Pagadizabal, bisita liburuaren egilea, Bigarren Kafera. Egun honetan ongi etorri, Mikel. Egun hon, eskerrik asko, gonbidatzegatik. Familia, hementxe guztua nahota, zuen artien, mai politontan. Kabelez betetik. Kontuz padi eskuan un jartzeke. Automatiko saltatzen bada, mena hori jai dugu. Dena esaten hasi, saltatu du gaur goizean, Saltatu da automatikoek, bai. Hola, goizego amarterritan da batean emisio gabe geratu gara, hemen argitarri gabe. Bai, igualtza jo, zer diretuan maizu zeatea zike, ez to problemaik. Mikel, galdera pare bat azteko, denei egiten dizkiogunak. Ondo egin, ze bestela... Bestela Goiurin zaplasteko etortzen da. Bertago, Goiurin, Durangoko azokaren ze lehen oroitzapen, Mikel? Noizko oroitzapena dauzkazu lehenengoa Durangoko azokatik? Oroitzapena goigela 20 urte beti ebila, eta barrua sartzeko gogo hori ematen dula. Ezta, hemen niko ikusi eta tiek gaur iriki duenean, egualinen gatik eta Euskal Pasilloan gatik ebai, izaten dela Appleen iPhone 16 garen atabatzen nian bezala, dana korrika, tal, holaxe sartu ja danak, eta esane, hola, euskera salbu deu, eta kulturare baita, esaten zu behita, aizo gora gutarrak. Kulturak Apple 16aren prezio baldi badu, gaizki, Gauza, esan izot, Apple 16 baten prezioarekin Durango gazokatik usta erra dara mazutxera, Bai. Liburu, kamiseta, tote bat, eta... Bai. Dana. Eta Mikel, bigarren galdera, aurtengo azokatik zer eramango duzu etxera, bai edo bai, zer erosiko duzu? Liburu pare bat gile botata dakat, bat da, kristautasuna eta euskal nazioa, holako gauza, frikila detxuko jesu. Gaina, pagadikin ez da gizu, txiste bat izin nahi da, hau, serio, esan dugu. Serio, liburu bati, hola, begile botan jo, eta horren atzetin nabil. Eta nola, argitaletxe berdineko diena, rebaja, pizketik joan. Prezio. Bai, barkatu, bai. Ez, orainak galdera serio egin hasiko gara. Zenbat anoetara zerretu zaizkizu? Bi etorri dia, eta oso guztua firmatzeko esan diate irakurrita. Bueno, seinale ona. Seinale ona. Ez, bakizu ze pasatzean, bilagonan jarri behar, baina bilagonan beste kaina sartu jot. Goi urtean, bilagonako nesionzea, bestea, aman kontuk eta aita santuanak eta bizilan guztien esan. Ondoko irezeo zea, loteria tokatzanean bezala pedrea, ondoko irezeo zetako behartzat jo. Eta nola, anotaldian asko ibiltzen nahi zen, pasiatzen, gola atzea eta aurrea, horreatik anoetan aukeratu nun, pizkat omnila jartzeko tokila. Anoeta ezagutzen dugu herria, anoetako batzuk ere ezagutzen ditugu ingurukoak garelako. Nik izena bizena jarri dizkiet. Mikel, nik uste alako esaten zenuet, hau alako dek, hau bestea dek. Ez dakit, baten bat etorri zeizun erdiasare bere burua liburuan identifikatuta ikusi duelako. Omenaldi txikin bat inde, baina esatean bezala basado nicho reales, baina izenak eta aldatu inditu. Aldatuta, bazpara ez da? Bai, alkati, Beatriz Jarriot, bilagonako alkati, omenaldi txiki bat inde, kariño hondilekin, eta asko gustatu zaio, ilusio dio. Baina beste guzti dia asmatutakoak bai.
bai. Ez, Mikel, ez. Zidala, zeak, igual, arketipuak edo pixkat hartuta bat izena jarrita, nahi laguntzei pixkat izen ezaguna jartzia, ba, arpegia eta pixkat nola dan jakiteko, baino, da, imaginatzeko bakarrik. Mikel, bisita liburua, gauza askori buruz hitz egiten duzu, baina badago anoetako, erdigunean anoetako soro hori. Bai, hor gaina dago, depositu bat, zimaurran egoten da, eta normal, eta inun fotografia atera, eta Photoshopekin zimaurran deposituak enu, eta omri jarri. Eta esan dut, earki gatzen da, ba, aurrea. Hoxe, bai. Bertan utzita. Omnia jarri eta listo. Omnia jarri, listo. Ni pixatola oso bisuala bai naiz. Hola, normaliak idugintzan da ibilita, beti ikusi behar eta argi marrazkia o fotografia nun kolokatzeko, eta montaje txiki joan da esan dut, ara, ba, beira. Prozesua nola izan da, Mikel? Liburua idazteko esan nahi dut, lehen jarri zenuen erdigunean omni hori eta horren inguruan hitz egin nahi zenuen guztia horren bueltan jarri zenuen, edo hitz egin nahi zenuen guzti hori hartu eta ekarri duzu liburu, nola izan da prozesua? Bai, pixkat, imaginatu nun Euskal Herria omni bat etortzen azan zer gertatuko litzateken pixkat pandemian gertatutakoa eta umore puntutik jota egia zen. Eta horke hasi nintzen pixkat, ba, aizakia zen pixkat omni hor jarri eta gure buruz hitz egitea, ez da, gure instituzioei, gure artei buruz, gure kulturei buruz, gu geuri buruz ebai, herrikoak, baita jaurlaritzakoak, amerikanuak, anotakoak, bilagunakoak, oida pixkatana. Eta zan hau itzakia, ba, guri buruz parra egin da ondo pasatzeko, pixka bat, hola, espero dut, irakortzeuna divertitzia, nik idazten pasadudan bezala, egia esan, nik ondo pasadeteta. Prozesua luzi izan da, jo, zuzenketak izan dira oso aluk, hemendik eskarrak nahi dizio eman, ez dik bankori, beak pazientzia ondia izan dolako nahi fiskal kontrolatzen, ez da? Zatean, Mikel, hoi friki gehiagia da, hoi ez dakize, hoi goeto jartzazu, ez dakize, baina asko ikasit eta eskarrak nahi dizio hemendik, eta, bueno, oso ondo pasadudala egia esan. 13 hilabetetan, 14 izan dira. 14 hilabeteko prozesua izan da. Bai, hola. Zu ohituta zaude idaztera, gidoi gintzan eta aritzen zarelako, oso ezberdina da, gidoi baterako idazten aritzea edo pentsatzea idazten ari zaren hori novela batean bihurtuko dela? Ba, novela egia esan liburuan kasua asko ze lasaiago izan da, zete bete hola ikusen zunetan da asko ze zuek berdin zabiltzat eta idazti asko ze azkarrago izaten da, prozesu asko ze ez daizula rebisatzeko eta disfrutatzeko inbeste demoik eman da, hemen asko disfrutatuet lasaitasunan gatik, beste tempo bat izan dalako. Eta hor, badira, liburuan, umore ukitu asko dago. Bai, bastante. Azkena irakurtzen ari zarenean, niri behintzak gertatu zitzaidalako, irakurtzen edalako batean alpan parrez azten nintzen, eta eskeran inguruan inorrez nuez, bestela pentsatuko, ez dauz, Kristoari otetan. Ilusio ondila egiten dit, hori zuk esatiak egila zen. Hala izan da, bai. Irakurri dezakegu zatitxo bat. Bai, noski, goiuri eman bilurri gabe. Barrez lehertzen aritu gara hemen, ba, bueno, gertatu da, ez, omnia eta iritsi da, eta ea edabidek zer dioten. Bai. Eta, bueno, gaurko El Diario Baskok hau dakar. ¿Qué haría Bárbara Goenaga ante una invasión extraterrestre? ¿Alquiza o Maldivas? Amatxo maitea, krisi batzordaren buruak jarraitu du. El Correok beste hau. ¿Celebrarán los marcianos sus viajes interestelares con una gabarra? Argiak berriz honakoa. Zilar paperezkoen butuak beharrezkoak dira. Kalterik ez dute egiten, askatasunez erabili. Eta hemen ari ginen, ja barre metroa gorak ari zen. Berriako lagunak hemen ditugu gertu. Baina irakurri dugunean, berriak zer dakar titular modura. Gogoratu, omni bat iritsi da Euskal Herrira, eta berriak zer dakar titular modura. Iparraldeko laborarien lan baldintzako betzeko aldarrikapena ospatu dute aetzen. Basado en hechos reales. Cariño hundiakin, Inorez adila jarretu. Mikel, horrelakoak idazten oso ondo pasa behar du norberak, ez? Bai, batzutan, bai. Atasko geoten dira, komunian bezala, baina normalian nik ondo pasatzen dut, pizka terapeutiko izatea zari. Ni normalian hemen ematen du gaur animatuta etorren ez da zuekin konpainionian, baina ez naiz oso graziosua, nahiko ez. Bai. Tirando a normal, esan behar du. Normal, esan behar normal. Tirando a normal o tirando a normal, espazio normal, bai. Eta horretik bat, nerean baino nire laune mategatzen, ba, ez da oso, graziosua egia zen, baina gero, hola jartzen nahi zenien, ba, bueno, batzutan baita, beste batzutan gutxio. Barkatu baino, dago hemen edabiden egalau guztia guri begira, ustut barrea kontagiatzen hor, Barkarlos eta konpainia dabiltza Bilboiri irratiarekin, eta denak ona begira, zer dabiltza tipu hauek? Eske, liburu irakurtzen badute ulertuko dute. Gauza, zemaizut,
gure redakzioan gertatu da, gure redakzioa bigarren kafearen laborategia txikia da, handenak elkarrekin da. Bapatean norbait barre batean da behidatu, eta Julen Ogoiuri liburua eskutan da, eta hor txikusi. Bueno, ondo pasa dute. Jo, hoxe, ilusio ikondina horrek iten, zuek parre egitiot ondo pasatzi, eta hoxe da, premio ikonena. Badu liburuak fantasiatik, ez? Abia puntu bezala badagoelako, omnia, espaziontzia, baina badu errealitatetik ere bai, zer da errealagoa ladan iba bat gaizki aparkatuta herriko plazan egotea baino. Hoxe, eta tarjeta urdinei gabe gaina, asko da, non utzi tarjeta eta etxen ez du, pintatzen tarjetak, hoxe, bizkat errealitatean, hoxe da, ladan iba mitikua. Aipatu duzu 14 hilabeteko prozesua izan dela, atal bakoitzak badauka bere formatua, batzuk e-mail modura, beste konbertsiazio modura, editoreak, ez dakit, lan asko eman diozu editoreari kontu guztionekin? Ez gehiagi zen, ez esan nion, formatu aldaketak eta onargarriak dira, nik ez nekin goin arte liburuan nola argitaratzen da, esan nion, ez arazoik ez tipografia aldatu pizkat eta zu nahi, da errestasun asko jarri dizkiat egia esan. Nin, igual, argazkin batzuk honen nilun jarri, baina ez beste presupuestua, eta zanen, testu bakarri jarteko dugu. Atzo arratsaldean Imanol Pradales lehendakaria hemen buelta bat eman zuen, eta ondoti pasatzenan, egietan esango dizut, buruti pasazitze dela. Nik ez dut gizun hau etxetiko izoko lauetan atera, eta mendibide batean, txapela jantzita. Mikel, hementxe zaude gaur elkarreko estanean, hor ikusi zaitugu, sinatzen eta... Txonkatilean kate txiki bajarriak eta zariate, enguzti jorronbek. Zer, ez dakit jende asko pasau zen. Batxalarako zoologikoan kopito nire gotzalez. Ara txioki. Ezin dugu gehiago entzuleok, barri guzue baina. Nase jendeak kakabotu botan Zer izitzu jendea esate, Mikel? Iritzirik jasotzen ari altzara, egun hauetan edo... Arritutan nao, hemen ordu erdin 35 liburu filmatu dut eta arritutan nao eta jende eskarrak eman dizkio, toize bai, eta elkarreko ere bai. Eta astelenean hartu, fisioterapeutaren ordua, tendinitis izan bat. Arrera ona, ez, Mikel, oraingoz behintzat? Bai, oso guztuan nago, egia esan lehenengo edizioa 11 unetan bukatu mintzan da, egia esan ez nekin, eta, bueno, esan ziaten da, egia esan ez dakiz, eskarrik asko irakurri dezun guztiri, eta espero disfrutatzea, eta horra segitzeko gogo ematen dula. Ojo, lehenengo edizioa daukagu hemen, hau gero izango da, preziatu izango da. Goko izibil ginen da. Baina errata txiki bat daka, zeke horrek gero, gala popen kriston diru pila, bale? Limited edition, zengo da hori. Bueno, hemen nabaritzen da zaletasun bat, estralurtarren munduarekiko. Bai. Nik galdetu nahi dut, nondik datorren hau, ze, bueno, gehiagotan ere noizbait esango zizuten Euskal, bueno, Berto Romero dela pagadi katalana, eta Berto Romero ere badauka horrelako fijazioa estralurtarrekin. Bai, arrazoi dakazu. Eta bitxia iruditzen zait, bi umoregile, gidoilari, eta horrela biak estralurtarrekiko fijazio batekin. Badago umorea eta estralurtarren arteko... Nik uste bai, hola gauza paranormaletan beti fijatu izan nahi zaren, ni txikitan asmatiko eta alergikoa nintzen, eta kirolik ez nun diten. Eta beti zerua beiranean, o paretai beira berzen mantxak atatzen zian, da holako gauzakin, da azkenian imaginazioa ematen diozu lan bastante, eta hortik agertzen diela nik uste gauza guzti, eta gero irakurrita zeak, eta afiziok igual hegazkinak, aeronautika eta martzianuak eta holako gauza, baina bueno. Hemen kriston ezagutza dago, Karagarria, gero ejertzituetako kontuak ere. Bai, hemen teknizismo asko, Bai. Esan duzu, Mikel, gogoa ematen dizula, animatzen zaituela, ez? Bisitak izango du, segidarik edo... Gustatuko litzaidake segitzia, eta, bueno, posible dan, idea txukun bat etortzen zaiten, zerek, anoetatik pasiatzen, okurritzen zaizit ideak, eta horretik, eta eskarrak eman izio, eta anoetako udalarire, bai, karretera pavimentatuta ondo badako pasiatzeko. Eta egia esan, toki politia da inspiratzeko, eta, etortzen dan, beste ideia politoet, eta garatzeko kapazitatea badeun. Gauzat esango dizuet, ez gara hemen udalak agurtzen ohituak, baina badakit anoetako udalean entzuten gaituztela, lehen Beatriz aipatu duzu, badakit
berak ere bigarren kafea entzuten duela, eta duela gutxi esan ziguten Lasarteko alkate eta zinegotziek bigarren kafea top entzuten dutela. Nik ez dakit, hemen programa ofizialista egiten ote dugun, ez de Montre, baina, bueno, aizue, udal ordezkari eta ordezkari politikoei desarkada bat, baita Imanol Pradalesi, badakit berak ere asko entzuten gaituela, eta, bueno, ongi torri. Herri horietan kotxe utzi dezakegu. Txartel urdinik gabe, herri horietako udaletxen ondo Harri, bigarren kafea, Harri. Hombre. Beste zati bat irakurriko dute. Bueno, zinemarako laguntzetan ere antzekoa gertatu da. Hauexek dira aurkeztu dituzten proiektuak. Paulo Urquijo Alijok, Kismitron, bere kontu mitologikoak, badakizu. Asier Altuna eta Telmo Esnalek Sayonara Etxebeste, robot hiltzaile batek familia batekin oporrak pasatzen ditu etxe sartuta. Alex de la Iglesiak aldiz Mars Attacks zorrozaurre aurkeztu du. Fermin Muguruzak Green is Verde animaziozko luze metraia. Borja Kobeaga eta Diego San Josek Puedo Prometer y Prometeus tira politiko eta galaktikoa. Eta Lara Izagirrek Noru. Noru! Bai, Saturnoko neska batek espaziontzi hartu eta bere burua laidako ondartzen aurkitzen du. Aiama eta Moriartikoek hildo bera jarraitu dute, ez, horiek Pepita Enbil Zarzuela kantari getariarraren biografiaren tratamendu aurkeztu dute HBO-ren babesarekin. Badakizuen hori gongozen hemen gustora? Nor? Iruditzen zait, giro honetan nola hitzekin jolasean eta barrezka eta Iker Lauroba oso gustora egongo zela. Bai, egia da. Gustate zaizki olako... Oso salia da, bai. Bai, olako kontuak eta humorea eta, bai. Esan barko diogu Ikerri, barkatu, esan barko diogu Ikerri irakurtzeko liburu. Akaso irakurri du? Akaso irakurri du. Iker Lauroba, irakurri alduzu Mikel Pagadiren bisita. Baina ze irakurriko zuen, 50 diskotan parte hartu dut azoka honetan, ez dauke denboaik liburu irakurtzeko. Gustatuko zaizula, pentsa. Euskal Herrin gehiena jotzeuna da, musika esan nahi dut. Disko guztitan azaltzen. Beste lare bai, igual. Bai, Iker hor sartu dezakegun eta momentu batean. Fenomeno. Lehen, aritu gara Pagadi, zera, hemen prekarizazioa eta estresa eta autoesplotazioa eta Iker Lauroba. Da, uste dugu, azokako disko gehienetan parte hartu duen musikaria. Seguru, dudipe. Dudigabe. Arnasik, ez du hartu, gizon honek, aspaldian. Iker Lauroba, jarri ondo mikrofon hori, egunon? Egunon. Ondo altara? Ondo. Estres guztia iraganean, hemen ja, diskoak ja badaude eginda. Bai, hori aurretik. Gero ja hemen da pizka disfrutatzea, jendekin egon, da parte Iker, hartzea. zuri Estra Lurtarren kontua gustatzen zaizkizo? Bueno. Ez bereziki, hau. Ondo. Pegatzen dio, Jarraitzen ditut. Vale, jarraitzen ditut. Estra Lurtar batek kolabo bat eskatuko balu Euskal Herrian Iker Laurobarekin izango zen. Melodia so Estra Lurtar. Bueno, Mikel Pagadi agurtu egingo dugu orduan. Agurtuko dugu. Ui, ze pasatzen da zure mikrofonorekin? Ai, ama, ez dugu etzuten Mikel Pagadi. Mayday! Galtzen ari gara, Mayday. Etor daia lehendakaria. Enbeste argin muteari eman diot eta konturatu ere, ez? Anotako, atletismoko pista baino, pista gehiago, Anotako pista kendu zuten, Pagadi. Ja, kendu zen. Horregatik. Arrazoi dakazu. Bueno, eskerrik asko benetan. Zuri, plazar bat. Plazar bat, Disko asko saldu esan berzen, liburu asko saldu eta... Azte manaiz gitarra jotzen, nego? Ikerrik klasiak eskatuko nizkio, baina musikantzako nulidade banaiz, zero bat eskarraldean. Iaz garatu zenuten Pimpinela eta... Bai, Ikerrek oso ondo arreglatu zuen, dana esan behar da, Hemen vigilatuko zaitugu, Mikel, ikusten zaitugu. Kontatuko ditugu liburuak. Goitik ez txistua bota bera. Zaindu asko, Pagadi. Eskerrik asko. Goizeko 11:25 minutu bigarren kafea egiten ari gara Durangoko azokatik, hementxe, balkoitik ikus dezakegu, jendetza, ateak itxita daude aspaldi, eta ez dakit, Iker, disko asko saltzen ari zarete? Bai, gaurko goiza bastante ondo dijoa, ja izaron estanean pixka kola sortzen ari da, eta bai, joa.
Bueno, aizue, ez daukagu hemen Iker kasualitatez, kontatu dizuegun bezala, Durangoko azokako errekorrak osten dabilen gizona da, eta Goiuri Zeizarandiak kontatuko dizue. Durangoko azokako profesionalen liga existituko balitz, Iker Lauroba izango litzake presidente. Ondo ezagutzen du musikariak zer den stand batean ordu luzez egotea eta hotxeneako formatu txikiko kontzertuetan aritzea. Bakarkako ibilbidea abiatu zuenetik urtero ikusi dugu. 2015ean musika zuzeneanen estanean, 2017an ahotsenean abesten, ahotsenea karpa zuri batzenean, 2018an udazkena disko aurkezten, 2019an negua lanarekin, pandemia betean ere udaberriarekin, 2021 batean uda diskoarekin, ordurako ja plateruenan, eta horrela urtero, hementxe. Eta urtentze, urten azokak sari bat eman behar diola. Zenbat nobedadetan dago Ikerren arrastoa, Gari eta Maldanberaren behin bizitza diskoan, Goazenen 11. denboraldiko diskoan, Izaroren Izaro Gabonetan lanean, Esti Marquezen Atemporal diskoan, Janus Lesterren Lore diskoan, Potx eta Lotxen lanean, Karena taldearen diskoan, zerbait azu zaigu Iker? Zazpi horiek. Bai. Zazpi. Atzo inoen zenbaketa, nintzen zenbatzen nahi, ikusten nun lagunen bat, adiez, Potx eta Los pasan nintzen, eta zen nara. Diskontan ere parte hartu behar. Bai, urrengoa pasa eta Janus, hemen ere bai, eta zazpi bai, hala dia. Haze usta, aurtengo Durangoko azokan, ez da beste inor egongo hainbeste lanetan egon dena. Izarok ere baditu ustez, lau bost. Janusekin ere badu, Mikel Urdangarirekin ere badu, baina zazpira ez da iristen, dugu kontatu dugula bintzat, ez da iristen. Asko dira, eta oso pozik eta arronago egindako lanaz, eta jendeak ere nerekin kontatzeaz, oso pozik. Horrela Durangoko azokaren ilusioa biderkatu egiten da, zazpi aldiz? Bai, azkenean lagun asko daudelako inguruan, eta ikuste dituzunean lagun horiek, beraien proiektuarekin, eta zuk ere zure aletxoa jartzeko aukera izan baldin badezu, azkenean oso polita da ez. Bi galdera egiten ditugu hemen elkarrizketatu guztientzat. Eskopeta karga egiten. Nik ere gordetan egon. Aztu egin gote zaio Goiuriri galderak egitea eta gero guri ze bronka botatzen dizkigun. Eta bi galdera horiek dira, ea lehenengo oroitzapena Durangoko azokakoa zein duzun. Ez du berezik izan behar sortzaile bezala izan daiteke, kontsumitzaile bezala edo dana dalakoa. Lehenengo ez, nik uste parrandan. Hasieran gazte zan, guazen Durangora, aizokaren aitzekiarekin parranda botatzea. Eguneko parranda, goizean etorri, bazkaldu lagunekin, trago batzuk hartu, eta hori akaten horitzapena, eta karpa zarruran eta izatezanean. Leku hau egon aurretik, han egiten zen karpa hortan, eta... Hemen bakoitzaren nortasuna ikusten dugu, ez? Josune Arakesteinei galdera hau galdetu genion, eta esan zigun, nire lehenengo oroitzapena baldosa hauek bereziak direla hemengo baldosak, Iker Laurobaren lehenengo oroitzapena parranda. Hemen bakoitzak berea. Eta bigarren galdera da, ea urten bai edo bai zer erosiko duzun azoka honetan. Pagadire liburua baitu. Bai, pasaban nintzen erostea, beraz hori ziur erosiko etela, eta gero diskoetan, nik espero du lagunek oparitzea beraien parte hartu dudan diskotan, noski. Inigorena, posta alkoholizionistak ere erosene. Pelota! Bai, atzo ginen kontzertuan, eta... Egia, atzo zineten kontzertuan, da poza intzidan, zuta ez zian ikustea. Eta, bai, ez dut esango harritu nindula, baina bereziki, ze soinu elkartu, ze polita sonatu zuen, da, oso erosi barko du diskoa. Oso ondo, bi galdera horiek egin da orain ja bestelako galderak bazaude, jendetza biltzen duen stand batzuetan, inguratuta erabat jendez, hemendik ikusten dugu, kanpotik horrek arrakasta esan nahi du, baina barrutik nekeza da, eta eguna amaitzerako agian ja aurpegi gehiegi ikusi dituzu. Bai, eta egiaren ni bigarren lerro baten nagoela, gehiago laguntzen, bai Esti eta Izaroi ondoan daude, eta azkenean nago support edo, salmenta hortan lan egiten, ez nago lehen lerroan, nik ulertzen dut azkenean
aurpegia aldiro ematen dauden horiek agian nekatuago bukatuko dutela. Ni esan ez nau berrezik nekatzen azokaren guzti honek. Nahiko harin eramaten dut eta gustora eramaten dut batez ere hori, esan da bezala lagun asko ikuste dituzulako eta beti dagoelako ere jendea gerturatzen dena urtero, aurpegi batzuk urtero fitxatu dituzu, Durangon bakarrik ikuste dituzunak eta hori polita da eta nik bastante ondo eramaten dut guzti hori. Horrela, galdera saltxero bat egin nahi dut, eta hau ez diogu inorri galdetu, baina hainbeste urteetan azokan egon da gero, jendeak lapurtzen ditu gauzak. Jendeak, diozu, ia zuk zer egin zenuen. Bueno, ikustagon, Goiuriren lehen urteko lapurreta izan zen lapurreta bat... Baimendua. Narratibaren mesedeko lapurreta bat, difusioaren aldeko lapurreta bat, artistak berak sortzaileak eskertu zuen lapurreta bat. Orduan ez da lapurreta bat. Sortzaileari bost inporta zitzaion liburua lapurtu ere erostea zen. Arek esan zuen berea igual kobratuko zuela. Beraz, sortzaileak esan zigun liburu hori berak kobratu egingo zuela. Horregatik? Beraz hori etzen lapurreta bat, beste lapurretak gertatzen dira? Nik ez dut bati baino gehiagori baietz, lapurtu izan ditela zerbait, nik ez dut ikusi, nire begien aurrean, oezet jaso. Orduan ez zakit. Egongo da baten bat, esku luze duen pertsonaiaren bat, baina orokorrean ez dut uste. Nik uste jendeaneko zintzo etortzen dela, diskoak hartzen ditu, ukitu, pixkat irakurri, baina ez dut uste jendea lapurtzeko tenoretan etortzen dira. Baina egongo dira. Egongo dira. Batzuk nahi gabe lapurtu ere egingo dute. Hainbeste jende dabil, diskoa hartu eta astu egin zaizula, ez? Olako inozentziatik ere gertatuko. Ni badu lagun bat oso zintzoa, beti esaten du, berak behin bakarrik lapurtu dula zerbait, eta konturatu zala gero, lapurtu zula ze, dendara batera joan zen, ez egizer eskutan hartu zuen, eta konturatu gabe poltsikora sartu zuen. Eta etxea iritsi eta konturatu zela lapurtu zuela, orduan dendara bueltatu zen eta pagatu zuen. Berak esaten du, zerbait lapurtu dela, hola gaiztoaren zera jartzeko, baina ez da oso lapurtzeari. Hundaka aldiz imaginatu dut da batez zabatuko ote ditut Badoket galdera bat irrati esatari edo saionen aurkezle baino Ikerri, lagun bezala galdetu nahi nion aspaldi, eta ez dugu aspaldi hola tajo zitz egin. Disko sorkuntza prozesu ikaragarria egin zenuen azkenen urtetan Iker, zure Iker Laoroba proiektuarekin, askotan bigarren kafean entzun dute gure entzulek eta entzuten jarraitzen dute. Durangoko azoko honetara etorri zara indarrak beste proiektu batzutan jarrita, 7 guztira. Proiektu egiten instrumentista bezala soilik ez, abeslari bezala ere aritu zara. Orain burura datorkit Karena taldearekin badutula kolaborazio bat ahotsean. Bestelako esparru batzutan ere, teknikari lanetan grabazio batzuk egin dituzu, ekoizpen aldetik ere egin duzu lan, baina non dago zure proiektua momentu honetan Iker? Atera ditut single berezi batzuk, hola, bake bomba bezala, abesti batzuk pixkat xeleberragoak izan direnak eroriren berzio bat egin dut, hola gutxi elektronikoagoa, pixkat esparru desberdina probatze aldera, pixkat ikuste aldera, ea zemuz moldatzen ditzen hola beste estilo batzutan. Badukat beste bat hasita bukatzeko, suposatzen dela urtarria ontsai aparten aterako dena, holako estiloko beste abesti bat, baina bai duala asmoa zerbait nereagoa egiteko, ez? Nere estiloan gehiago doan zerbait egiteko, hasi naiz abesti batzu konposatzen, eta nire asmoa izango zen ezakitu Durangorako, baina igual orain lasaitasunakin hartuko dut, nik uste 4 urtetan 4 disko aterata gero, nahiko zukututa gelditu nintzen idei aldetik, eta... Pixkat juntakulana da, ez? Bai. Eta momentu baten esan, merezi du egotea zea hontan. Ez nuen egin asmo horrekin, gaur egun bai musikan bizi dugula momentu bat nun oso abiadua bizian goaz, ematen du urteetik urtera ez baitzu zerbait ateratzen hilda bezala zaudela, ez zaudela musikan. Ez zu zerbait berri atera, aurten, ez? Eta pixkat, erritmo horretan, gurpilo horretatik ateratzea, edo gurpilo horretan jarraitzea, nahiko nekeza izaten da. Depende ze mailatako artistan
bihurtua zauden, ze mailatako artista zaren, ozema jende daukazun atzean zure proiektua babesten, o zurekin batera lan egiten ez. Askotan, bakarrik zoazenean, pixkat, nekez egiten da hori, orduan pixkat, urtaroak amaituta gero esan nuen, komposizio aldetik pixkat, atxeden pixkat hartuko nuela, bai beste estilo batzu probatu, beste isoil batzuekin, baina orain gogotsu nago. Gainera, azokan etortzen zarenean, ja, usaitzen duzunean, ez? Jendearen emozio hori disko berri bat ateratzen dutenean, eta esaten duzu, jo, nik ere bizi nahi dut Leister, beraz ez dakit urren urtean, baina mendik bi urtera do, aterako ez ez. Bueno, azoka bada sortzaien topagune eta kontu zibili urrengo egunetan, ze ea hitzartu behar dituzun beste 7 kolaborazio, eta urrengo urtean beste karro betelan eukiko duzun berriro, eta hemen nobedadeak aurkezten. Bueno, izan txarra izango, nire pozik. Uste dut azken urtetan Ikerrek bere lan propio bat Durangoko azokan aurkeztu duen bakoitzean, beste lanen batean ere bazebilela. Alegia, ona zure disko batekin bakarrik iristea, ez dakit aspaldi gerratu dute zen, baina... Izarok ere disko desientatera ditu azken urteetan, nestik ere baina disko askotan ere kolaboratu era batzutan kolaborazio moduan, abesti pare batean zerbait eginda, beste batzutan lan zabalago batzuetan, taldeko parte izan da, ez? Baina bai. Gantzalekuan bakarrik, lasnago, zuondoan egun barik, lasaiago, gorde zuretzak sermoia, nezta kosta, hartu zuretzak da alde, egin osta, gantzalekuan bakarrik. Goizeko 11:37 minutu Iker Laurobarekin ari gara. Ke momentzuten ari gara, Belerekin egindako kolabo hau, bide batez lider Nando ere gonbidatu beharko dugu hemendik pasatzera, kafetxo azkar bat hartzera baldin bada ere. Kafea ez, bueno bai, goizetan egiten dugu saioa. Hartzo gertatu zitaidan oso goza graziosoa, arratsaldean geratu nintzela, Aitor Etxeberria Zarraga bertsolari eta futbolari handiarekin, eta barratxaldeko 5:20 edo izango ziren. Eta esan genuen, ze kaina bat hartzera joango gara, eta pentsatu genuen, hortxe 5 ez, igual goizegi kaina bat hartzeko, eta orduan giratu egin ginen, eta han non topatuko, lider Nando kaina bat hartzen bere estanean. Eta esan genuen, ez, jazta, iriki da, kaina hartzeko tartea, eta kainak edatera joan ginen, lideri esker. Iker Laurobari zen bapatean gure kaskoi begira. Bai, normalean itxiak izaten diren kasko hauek, nik behintzat probatzen dituena, neko xamarrak izaten dira kalidad aldetik. Bade batzuk onak, baina ez zaituztela inbeste aislatzen, eta hauek gustatu zaizkit. Soinu aldetik eta nola aislatzen duten. Bai, Beyer Dynamic gamako kasko eta mikrofon onak dira. Bai, sorte izan genuen, hau DT 780 frikiren bat entzuten ari bada. Mikrokasko hauek nolabait, hola diademan modura mikrofona iristen zaigu entzuleok, horrelako kanpo emanaldietarako eta asko zerosoagoak dira, mai txikia dugu hemen mai gainean euki beharrean trastea. Ziurtatzen digu gonbidatuak mikroa hotik gertu duela, hori bestela ibili behar duzu. Urbildu mikrora mesedez eta honela ez dago horrelako aitzakiarik. Eta pentsa, hau, favore bat egiten, topatu nuen favorean. Horbaitek behartzuen Bose ekipo bat, eta ibili nintzen Bose distribuzioaren bila, eta Boseren distribuidorea, Bilbon, Iker da, Beyer Dynamicen distribuidorea. Esan zidan, Beyer Dynamic ari da bere gama guztia aldatzen, eta daukat produktu sorta bat, 160-80 beherapenekin. Eta, 300 euroko aparatuak 300 eurotan erosten ibili ginen. Hala? Hoi sortea. Horrelakoetan, baten abisatu izan dizut, horrelako gauzekin, baina ontazen nintzen konturatu. Bazkatirula mikrofono horrela hartu eta zurkin. Atzo estimarkezek esan zigun, Iker Lauroa pasazuela postal kolekzionisten kontzertu guztia, gitarra hau bestea, ez da gizebi ez izu gustatzen hori. Frikiak beti frikikerietan, Iker Lauroa plazer bada beti zurekin aritzea, datorren urtean azokan konta dezagula, edo lan berri bat sortu duzula, edo beste 11 lanetan zaudela, baina musikaren giro honetan erabat murgilduta zauden urteotan, jarrai dezala luzerako osasunak eta lanak. Egongo gara. Zerk asko. Zaindu. Jo.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hementxe gara, goizeko 11:40 minutu ditugun honetan, eta Durangoko azoka giroan jarraituko dugu noski. Iker Lauro agurtuko dugu, ari ginen frikikerietan mikrotik kanpo, baina hartuko dugu gero tartea estandean, horrelako kontu eta hitz egiteko. Baina aurrera egin behar dugu, eta aurrera egiteko, balkoitik begira, jarriko gara. Hau, gauza zoragarria da. Sekulako ilarak daude kanpoan sartzeko, aforo kontuak direla eta ez daude ateak itxita, baina bai jendea kanpoan dagoela zai eta pixkanaka ari dira sartzen uzten, hori kontatzen digute hemen gure tekin nola ditu, gure iratxoek kanpotik, horra sekretuak kontatzen dizkigute, eta sekulako ilarak daudela esan digute, eta egia esan hemendik jendetza ikusten dugu, zer kontatuko dizuet, atzoko gauz bera, Toti Martinez delezea, ari dela sinatu izugarria dela hau, baina leku guztietan dagoela jendea, eta egia esan gogoan dut duela urte batzuk aipatu zela, proposamen bat zegoela, ez dakit Gerediaga elkarteak berak proposatutakoa edo sortzaileen batek proposatutakoa zela, estandak musikakoak eta literaturakoak nahastea eta jartzea. Musikako bat, literaturako bat. Eta ze orain momentu honetan badaude ez, hemen guk gertuen literaturaren gunea daukagu, eta landako gunearen beste aldean dago musikaren gunea. Eta egia esan esaten zuten idazle batzuk eskertuko zuketela, ze egia esan musikariek egian gehiago bistaz eta gehiago ezagutzen ditugulako jende gehiago erakartzen dutela, ze egian zuk irakurtzen dituzu, ez tekit, Jon Arretxeren liburuak, baina agian Jon Arretxerekin argazki bat edo fanatismo hori ez dago hainbeste, Gorka Urbizuren figurarekin bezain beste ez, eta orduan esaten zuten idazle batzuk eskertuko zuketela, baina zergatik kontatzen dudan hau, ikusten dudalako musikaren gunea guztiz beteta dagoela, baina literaturaren gunea ere topera dagoela, eta horrek poza ematen didala begira. Azkenean, nahastu gabe, horren beharri gabe, jendea bat dagoela baita ere liburuak erosi eta idazleekin hizketan eta hori politia da. Bai, hemendik ikusten ari naiz, Mikel Pagadizabalek hor jarraitzen du, elkarreko estanaren iskina batean, eta ez dizut esango, kanporainoko ilara ariketa duenik, baina etengabe ari da, jendea hurbiltzen zaio, bere liburuaren ale bat erosi, sinatzen du, argazkiak ateratzen ere ari da, eta bazuk esaten duzuna, Goiuri akaso, lehen edo musikarien ganako izan da, ez dakit, idolo edo gehiago izan dira, eta argazkiak eskatzera joateko joera handiagoa izan da, tendentzia handiagoa izan da, baina azken urteetan, edo ikusten ari garena behintzat kontuan hartuta, idazleekiko ere bada ari da sortzen jarrera hori, eta idazle asko dira, liburua sinatzeaz gain, jendearekin argazkiak ateratzen dituenak, eta denek dute meritu ez, hemen esaten dena 8 ordu aurpegi onarekin eta guztiei irribarre ginez, egon egin behar. Oso horra izan behar du. Horrek oso nekagarri izan behar du. Nik atzo ikusi nuen Peio Reparaz, gure estandetik gertu zegoen, eta ikusi nuen, ez dakit, azoka hasi berri eta nekatuta ikusi nuen, eta ala eta guztiz ere, hori aldarte honen eman nahian ez, kaixo, zer moduz, indar horretan, baina pentsatu nuen, ze gogorra behar duen, batez ere hainbeste saltzen duen jende horrentzat, ez? Egia da, proiektu askok Durangori esker urtea nolabait malgutzen, goxatzen edo osatzen dutela. Baina, ostras, indar asko behar da Durangon bestseller bat izateko, ez? Eta bai, zer eman zidan. Aizue, gauzatxo bat, eta Durango azokaren giroan jarraituko dugu, gero Iker Gurrutxaga etorriko da gurera, lekuko hartuko du eta badago hor zerbait berezia kontatzeko, baina hemen liburuak eta diskoak eta bestelakoak, baina ze leku du bertsolaritzek? Ze finala badator. Gipuzkako bertsolari. Abenduaren 14ean izango da ilunben, eta badator, eta urduri gaude, ze ez dakigu zer gertatuko den. Badakizue 2 sarrera bikoitz ditugula zozkatzeko hemen bigarren kafean. Barkatu? Naiz irratiak 2 sarrera bikoitz ditu bertaratu nahi duzuen ontzat, abenduaren 14ean izango da, esan da bezala Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala Donostian, eta zer egin behar duzue ura zozketa honetan parte hartzeko, sarrera horiek eskuratzeko? Oso horreza da, entzun behar duzue, orain txegarriko dizuegun, Nerea Eluztondoren orain 5 urteko finaleko hasierako agurra.
eta azken oina esmatu behar duzue. Epa, jolasa! Eta erantzuna bidali behar duzue, bigarren kafearen WhatsAppera. 688 zazpibi, bost lau, zortzi lau. 688 zazpibi, bost lau, zortzi lau, bidali zuen erantzuna, eta, esango dizuegu, zorte duen izan zareten, baina noski, zera esango duzu, entzun beharko dugu, Nerea Elustondoren, agurra, hemen txede dator. Beti alde horretan egon izan denak, fokupean aztu ezin dituenak, dira aurreko fasetan geratu direnak, taiekiko errespetuz uzten baditzenak, bota nahi ditut nere bertxorik. Epa! Nahiko erreixa jarri dizuegu entzuleok, Hau, nahiko erreixa eginda dago. Esango nuke Jon Telleria lankidea aukeratu duela. Esango nuke, badaki oso bertxozalea dela. Baina... Akaso, egia da, hitz oso arrarorik ere ez zuela, adituen entzat egingo, ezta? Badirudi, nahiko intuitiboa izan liteke, ez du Igor Elortza bere garaian erkin bezalako... Erkin maialen erkin baita. Ez bat sartuko, nahiko intuitiboa da, eta nola esan duzu Inigo, nola hartu daitekela parte, gogorarazi? 688 zazpibi, bost lau, zortzi lau, gure WhatsApp edo Telegramera bota zuen erantzuna, eta erantzuna da, hain zuzen ere, Nerea Elustondoren, orain dela 5 urteko finaleko agurronen amaiera zein den. Jarriko dizugu berriro azken zati hori behintzat. Eratu direnak, taiekiko errespetuz uzten baditzenak, bota nahi ditut nere bertxorik. Epa, hortxe dago. Bueno, bota zuen erantzuna, 688 zazpibi, bost lau, zortzi lau telefonora, eta hortxe jakingo duzue, oraintxe konekatu bazarete, bertso horren amaiera esan behar diguzuen. Azken oina zein den esan behar diguzue, 688 zazpibi, bost lau, zortzi lau telefonora. Abenduaren 14an izango da, Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala, eta hortxe izango dugu, aukera, ura behar bezala gozatzeko. Baina guk ezin dugu parte hartu, ez da? Guk ezin dugu parte hartu, baina naiz irratiak zuzenean kontatuko du. Ama, entzuten ari batza irratia. Nerea Elustondo finalean izango da. Ama, irratia entzuten ari bazara. Apuntatu, ama, nire partez. Entzun dugu Nerea Elustondo bera izango da, eta berarekin batera, Oiana Iguaran, Aner Peritz, Beñat Gaztelumendi, Eneritz Artetxe, Alaia Martin, Andoni Rekondo, eta Ane Labaka izango dira, Ilunbeko zezen plazan, larun batean, abenduaren 14an, arratsaldeko 5:00 aurrera, jokatuko den, esan bezala, Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalean. Zein da zuen favoritoa? Hori ezin da esan. Zein esan? Esan daiteke. Zuk kontua da, baduzula senide bat artean, eta horrek? Horregatik. Hori da nire favoritoa. Beñat Gaztelumendi. Beñat Gaztelumendi arandi asko gustatzen zaigu, ez soilik nire lehenguso delako, izik eta oso bertsolari fina delako, hor, xorro, soil, eta niri asko gustatzen zait, beraz, ni beti Beñatekin, baina egia da bertsolari izugarriak daudela final honetan, eta ikusi dugu Aner Peritzen agurrak duela aste batzutako agurrak ze nolako arrakasta izan duen sareetan, eta nik uste jendeak lehen gogotxu bat zegoen, orain are gogotxoago joango dela Aner entzutera, eta Anerrek kontatu behar duena ikustera. Egia da viralizatu dela eta indarra handi hartu duela haren mendeku goze bertxorrek, ezta? Esan genuenaren doinua, ahazteak ez dikek desegin zalantza, etxipenaren kopan urturik labana, itxurak elkita jalgi zaidak nik da,
Eki Lanbertari gara entzuten, badakizue, gurean ere izan genuela, hain zuzen ere gure elkarrizketa akustikoetan, eta hementsi izango duzuela, datozen egunetan ere, bere kontzertua izango delako, ahotsenean, baina gaur protagonistak beste batzuk, esango dugu, dagoeneko hainkek bokatu duela bere gaurko kontzertua, eta segituan 12:10 Leire Berasaluze letu, eta Mikel Artieda izango direla, Miretxiz proiektuarekin, Maskak eguerdiko ordu 1:20, Nizeren txanda ordu 2:30, Zinka, ondoren Mirari, arratsalde partean 6etan Albina Estardaz, Kainaka 7:10, Oktiuk 14, lehendabiziko EPA-arekin izango dira arratsaldeko 8:20 eta Ixa Sakara, ilargiaren semea, gaurko Plateruenako kontzertuak amaitzen, gaueko 9:30 eta aipatu bezala, esan dizuegu, ari garela Eki Lanberte entzuten, haren txanda bihar egokituko dela esango nuke Julen. Bihar ordu 1:20, eguerdiko ordu 1:20. Gauza interesgarri asko, bihar karenak joko du Eki Lanberte, kokeinek, txopetek, neutroiak, askezurrek, dokek, espalakek, Odei Barroso eta Benizek batera, eta mugarik gabe bizinor, hortxe ere, azken kontzertu horietan. Ire xede sakonena izan ote da Eguzkitanik eraikien dorrea Laguntasunak oftaz ez dike kasola Betekizunez itzaltzen doa bindaga Uro sintaike laguntza Sutondo batean utzirik hemena Entzuleok 8 minutu eguerdiko 12:00 eta bagoaz azken minutu hauetan. STR-ren grabitatearekin eta grabitatearen kontra hemen gurekin indarren izango dugun Iker Gurrutxagarekin. Iker, zure mikrofonoa uste dut ez dutala piztuta? Orain bai, piztuta. Behintzat ez duzu, esan grabitatea sortuz. Hori ere bai, sortzen dugu grabitatea. Bueno, masa eta badakizut. Hemen jende masa badago eta... Lertokeria dugu hori. Bakizu ze izan nahi deten? Izan nahi dut, ume bat bere aitaren sorbalda gainean Durangoko azokan. Ze ikusten hori naiz, neskato bat, beste guztien gainetik horrela gaientzen dena, aitaren gainean dagoelako, eta berak bai ikusten duela dena ederki. Ez da Pello Goikoetxearen alaba izango. Pello Goikoetxea ziklista profesional oia eta gaur egun. Ez dut ikusten, Antxe dago, Julen, erengo... Bai, 8. estanean parean. Bai, beroki more batekin. Bista hona duzu, Euskaltel Euskadiko ziklista izan dako eta Laboral Kutxako taldearen, emakumezko proiektu profesionalaren zuzendari orde edo zuzendari laguntzaile edo zuzendari ere. Baden hori, hortxe bai, alaba sorbalda. Nor ez dago Durangoko azokan, zer egiten duzu ez balin bazaudete hemen? FOMO. FOMO euki. FOMO. Bai, kuartzen kantua. Kuña txikitxo bat. Bai. STR taldearekin egindako elkarrezketa, hori lehentxago sarreratu dut. Hala, Naiz Irratiaren webunean topatuko duzue, segituan kokatuko dizuegu, Naiz Irratian sartuko zarete, eta bertan Iker musikariaren baitan klik egin. Edotan Naizen musikaren atalean ere, bai. Baita ere, mentxe duzue, STR-rena, baita Eiderrekin izandako solasaldia, Bengorekin egondakoa, gauzat esango dizuegu, Kainakai, musikari eta bigarren kafearen artean Durangoko azokan dauden sortzaile denak igual egon dira hemen. Bai. Naiz eta gero norbaitek zalantzan jartzen duen etxe honek euskal kulturari egiten dute dio lekua. Aldatu dute? Aldatu dute zerbait, ondorioak aldatu dira. Eta, bueno, gaurkoan etxe handiago bati eman diote burro. Etxe handiago bati? Bai, bukaeran, bai. Eta gero, Durangori ere kritik egin diote ez, normait diskoa lehen erdia behartzen euskaraz, Durango egoteko, eta orain 30% jetxe eman da. Ara? Bai, orain gutxirekin euskal musika zara. Hori. Hor badago ez da bai da bat, eta ez da interesgarri iruditzen zait. Baina, bueno, egia Durango zer plazia izan behar duenetek gero, komunikabideetan zer egin behar dugun, ez dela niretzat berdina,
ze sortzaileak sortzaile dira. Eta sortzaileak sortzaile diren horretan egin behartzaile toki bat. Zuok normalean euskarazkoak soilik egiten dituzu ala, ere? Bai, salbuespenen bat egiten du, Oso gutxi. Oso gutxi. Zuen kasuan oso gutxi, esan oso gutxi. Nik geixiago egiten duela esango nuke. Bai, baina orokorrean euskeraz soilik sortzen duten edo euskeraz behintzat sortzen duten. Alegia, ez ditugu baztertzen, esango dizut, Nuria Kuia edo Izaro edo Idoia Surmendi. Baina ez duzu erabat gazteleraz egiten duen edo erabat ingelesez egiten duen, nik ez tekit pasatu den zuenetik. Buruz ari naiz, Esango nuke baten bat, akaso baietz. Ba, igual blues giroan aritzen den artistaren bat. Oso arraroa. Bai, gurean izan genuen Iker Piris adibidez. Baina. Uste dut Iker Pirisek orokorrean beti ingelesez abesten duela. Oso blues man tradizionala da, nolabait esateko. Hori. Bai, estiloari hola txikitako autu horiek nolabait baleko egin ditugu. Baina bai, eta uste dut beste gauza bat badugula, eta askotan ez da aintzat hartzen den, baina irrati pribatu bat izan da, zerbitzu publikoa ematen duen irrati bat garela gure oinetatik. Igarotzen da Idoia, Izaro, Mikel Urdangarin edo Peio Reparaz, eta igarotzen dira bere lehenengo diskoarekin erabatez ezagun diren eta aukera bat behar duten artistak. Eta eskertu egiten dute hori. Batzuk arrakastara heldu dira eta gogoan dute, nola inoret ziren honetan, lekua berdin egiten genien beste artista handien artean. Nik hor bi gauza esango ditut, batetik Durango sasoian askotan ez ditu dela elkarrezketatzen txikiak propio, bestela niretzako diluitu egiten direlako, eta horregatik beren espazioa gehiago errespetatzeko eta protagonismo emateko. Eta gero bestetik, nazioartekoari askotan pixua edo tokia egiten zaiola musikarian, bertakoarekin alderatzeko. Nik ez dut zuzenean esaten askotan, baina entzuten duena kantu bat atzerriko edo bi entzun, eta segidan baldin badator antzerako zerbait estiloz Euskal Herrikoa, esaten ari naizena da implizituki, esaten ari naiz. Euskal Herriko honek maila hori ematen du. Eta hori garrantzitsua. Eta naiz irratiaren 50 playlistean ere hori nolabait gertatzen da. Bai, hori egiten saiatzen gara, tamalez denborak ez digu ematen nahi bezen beste berritzeko, zera nire zintzilik geratzen gazetako, baina egia da. Bai, erakusten dugunean, hau eta hau dago, kontuz honekin eta honekin, ze zuk hau entzuten duzu eta playlistak hori ematen dizu askotan. Zu playlist bat entzuten duzu eta jarraian entzuten baldin badituzu bata bestaren atzetik, ez zara konturatzen, eta ez dago saltorik, eta saltorik ez egote horrek, batzuk esango dute, hori da, homogeneizazio bat, bueno, kontuz, baina aldi berean da, lehen iritsi ezintzen esfera musikaletara, gaur egun iristen ari garela. Azken minutuan gara, Iker Gurrutxaga, uste dut, okerez banaiz, txaketa aldatzea egokitzen zaidala orain. Epa! Karo, norbaitek elkarrizketatu beharko du Inigo Asensio eta postal kolekzionistak etxe honetan. Mesedez. Diskoa egin dugu, Durango azokan dago, atzo kontzertu eskini genuen, nik kontatzen dut ja lotxaz, baina tira, kaixo... Karo, egin beharko du hortaz, ni proposamen badut, orain, momentu batean, boletin bat eskar egin dezatela, baina guk, egin dezagun bidaia bat, hemendik hasi eta estandekoa. Oso bidea izalea da postal kolekzionistak. Eta bidean postalen bat edo beste ikusiko dugu lehen eta nik uste dut, txaketaz aldatze hori, badela baita ere euskal artisten eguneroko bat. Bai, ez da. Bai, hortik ez dira asko egongo erabat bere sorkuntzatik bizi direnak. Txaketa bakarrarekin bizi direnak. Hori da. Hortaz, nik uste dut hori ere kontatzea lehendabiziko pertsonan, ez? Ba, hemen tokatzen dela. Entzuleok naiz irratian zuzenean Durangoko azokatik hemen egiten ari garen esfortzu eta eraberean bizitzen ari garen plazerretik. Artisten ahots, sortzaileen ahots eta baita nolabait zuentzako ahots, nolabait Durangoko azokan zareten eta etzaretenok jakin dezazuen hemen gertatzen ari denaren lagin bat behintzat. Julen Goiketxar Begozo agurtzeko ordua dugu, bihar gehiago gogoratu entzuleok 12:05. Hori da. Asteburuko ordutegian izango garela saio berezia egiten. Beranduxeago. Bai, beraz gaur parrandarako aukera izango dugu, Goiuri. Epa! Bai, hola xibiliko gara. Gaur gauean norbaitek topo egiten bagadu gurekin, tragoan hartuko dugu. Armario montatzen dituzun tabernara ez, Ze gogorra, atzo gauean, bai, euskal musikaren hirigune den Durangon taberna batean sartu eta elektronuklear sound gogorra zegoen jarrita bertan. Baina tira, hori
Hori togatu zen, entzuleok boletinaren txanda eta musikarian paseo goxoa egingo dugu. Paseo romantikoa Iker Gurrutxaga eta biok. Eskutik helduta. Bihar arte 12:05 hemen, orain segituan Iker Gurrutxagarekin, Durango kazokan jarraituko dugu entzuleok. Zurekin nabil besta zenbat xau, horreta ibeira zuretzat idazten, zanez genitunitzat gezaten, zurekin beste ben, entzungo nazula pentsatu, zurekin nabil beste ben, zurekin nabil beste ben, zurekin nabil beste ben. Keep calm and